Sare jardunaldien edizio berri bat antolatu da Baionan, IKTak euskara eta gazteak ardatz dituen proiektua euskarazko unibertso digitala sustatzeko asmoa duena hain justu. Arratsaldeon ikusentzuleok eta euskararekin lotuta Donibane Loitzunen ere egongo gara, bertako ikastolak euskara zein ikastola bera herriko plazara eraman bai dituzte asteburuan eta saioa bururatzeko xoko eder honetan ere egongo gara Urruña eta bera artean gure alboan ikusten dituzuen iratze meta hauek egin bai dituzte. Zertarako baliatzen ziren jakin nahi baduzue, ez urrutira joan, ikusi gaurko saioa. Duela ia 5 mende euskara plazarak jalgizedin dei egin zuen Bernart Etxeparek. Eta Donibane Loitzune erdigunera eraman dute larun batean gure eguna festaren karietara ikastolak antolatuta. Badu hemen plaza berritu bat izan dena, Fos plaza hori eta leku zoragarria da, zentroan, portuan. Plazara ateratzeko bai ikastola, bai gure aurrak eta bai euskara. Mutxikoak, kantuak, dantza eta kontzertuak egun guztiko programa eta aro ederraren eskutik errepikatzeko xede sortu den ekimena. Lehen edizioa da urtengoa eta ideia da urtengoa ongi biltzen barin bada, urtez urte pixkat errepikatzea. Eta hola, pixkat Donibane barnean, Donibane hiri barnean, ikastolaren ere lekua erakustea eta euskararena dudarik gabe. Eta jendeak erantzun du lehen edizio honetan. Ikusitut ere ikastolaren hasierako burazo batzuk, ikasle hori batzuk ere hurbiltzen dira, eta egunak jarraitzen alduen goxoki eta estiki. Momentu gozo bat pasa dezagun hemen denak euskaraz. Baita urrunagotik etorrita ere. Bizkaitik, Santurtzitik, ez dugu aitzakia handirik behar. Ez euskararekin lotutako festak eta ez da ere iparraldearen euskararekin lotutako festak etortzeko, beraz gu bete animatzen gara olako gauzetara. Euskara plazan eta gure mietan atxiki dezagun. Euskarazko unibertso digitala sustatzea xede duen ekimena da Sare. Baionan 271 gazte bildu dira, IKTak, gazteak eta euskara ardatz. Ez gara teknofoboak, hain zuzen ere hauek dira teknologia berrien eta euskararen inguruko jardunaldiak, eta baina horren barruan gu saiatzen gara ere teknologien erabilera kritiko bat sustatzen, ez edozein modukoa. Eta horretarako behar dena da informazioa, ez? Eta hain zuzen ere, jardunaldi hauetako nolait bi eduki nagusiak erabileraren inguruakoak dira aretoan. Bata da hitzaldi bat pribatutasunaren inguruan, pribatutasuna sarean, eta besteak izena du harremanak 3.0 eta nolabait esartzen du zaintzaren ikuspegia saren bidezko harremanetan, ez? Nola minik ez eman bestei eta nola minik ez hartu saren bidez harremantzen zarenean. Egon gara sala batin eta indigute wifi-kin eta esplikatu gauza eta gero esplikatu gute arrisku do wifi-rik konektatzea eta bezala. Badakitela nun gauden, momentu guztietan badegema gauden wifi-ra konektatuk. Deus. Badakigu, baina ez du sobera kasurik emaiten. Badakigu ez dela ongi, baina ala ere segitzen dugu telefonoetan. Azteko helduok, pilak jartzea, eta gero ondoren ardurarekin jokatzean, nerabei telefonak ematen zaizkienean, eta hori, berdin motozerra bat ez diozula inori uzten ziurtatu gabe, jakinen duela nola erabili, mina hartu eta mina eman gabe, eta are gutxiago adingabeko bati mugikorrekin berdin egin behar dela, ez? Ez du esaten eman behar ez denik, baizik eta eman behar dela ardura hartuta ziurtatzen zarela erabilera egokia egiteko gai izanen dela pertsona hori. Lanabesak ezagutu, ikasleek tresna horiek balioan jar ditzaten eta gazteak kontsumitzaile izatetik sortzaile eta garatzaile izatera pasatzea da helburua. Jokoak, hitzaldiak eta 7 lantegi orotara, robotika, 3D inprimagailuak, euskarazko bideo-jokoak, bideomapina, mugikorren bidezko argazkilaritza eta mugikorreko aplikazioak sortzeko eta musika sortzeko lantegiak. Bazen hitzaldi bat, praktikak eta gero bazen game joko bat, escape game joko bat. Aurtengo berrikuntza,
zainduz saretu izeneko ihes jokoa. Eta pizkat hemen lantzen da, sare sozialen bidez harremantzen garenean, ez, ze gauzekin eduki behar den kontua, eta irizpide batzu ere nola konportatu, eta nola ere hori pribatutasuna zaindu eta bermatzea, ez? Dentziguten galdera batzuk, eta saiatu ara ginen erantzuten pista batzukin. Abertzeinen ginun situazio batzun aurren eta hola. Baina kontua ez da nerabeena, kontua da helduena. Helduei ere pasazaigu gainetik ez, nolabait, tren hau, eta nekez eskatzen altzaie nerabei helduek egiten ez dutena. Eta helduek ere badukate informazio falta, askotan ez dira konturatzen ez. Bernat Etxepare Bilapia Lizeoko Mendaur eta Talaia institutuetako ikasleak izan dira jardunaldietan. Snapchat, Instagram, TikTok. Bioren egunero, gutxi gora bera, eta hori egunero. Batzutan gutxiago eta batzutan gehiago bakantzetan adibidez. Kontrolatua, 3 ordu dola, egunen. Ez dut kontrolatu, pero bai, 3 ordu dola. Baionako edizio hau berezia da, Euroeskualdeak babesten duelako eta parte hartzen dutelako Gipuzkoako, Nafarroako eta Lapurdiko ikasleak. Eta gainera saiatzen gara haiek nahazten elkarre ezagutzeko. Sare jardunaldia 7 urteko ibilbidea duen egitasmoa aurten 9 herri eta hiritara iritsiko da. Urruña eta bera artean, batzarleku izena duen xoko eder honetan, metak auzolanaz eguna egin dute asteburuan, CPIE itsas bazterra erakundeak antolatuta. Egin dugu proiektua Urruñako eta berako udale etxeekin, baita ere herri elkargoekin, eta gure helburua zen mendiaren ondareak erakustea, baina transmisio batekin, eta gure helburua zen iratzemetak erakusteko nolakoak dire, zergatik egiten dugu hori, zergatik importantea dela hori atxikitzea gure mendia babesteko eta gure kultura ere bai. Egia galdua dago, iparraldean eraba galdua, eta hemen Nafarroan indikan egiten da, baina, ja residuala da. Eta, metak, iratzeak azken batean funtzioa doino gehiago izan ditu, ez? Batez ere gure garaian erabiltzen zen baserrietan, azindei azpietan bota, eta gorrotza ongarria egiteko agitza ona da. Orduan, aprobetxatzen ziren zera guziek, irazlai guziak, gero bertze funtzio bat erabazuen. Zuk hau garbitzen baduzu, garbia lekuan suak ez du aurrera egiten, ez? Orduan, badu balio hori, ez? Gero hirugarren funtzio bat hori ludikoa, txerria erretzeko ere, hileak eta hori erretzeko hitz ona da, ez? Eta, erreniot gure hemengo geografia humanizatua errandezagun da, esker hori, ez? Irazlaiak eta hori garbitzearen ondorio, ez? Hori metak, azken batean baserritarra zeiren, mendizainak, ez? Loratzailea mendikoak, baserria gainbera etorri da, eta hori da, orain galtzen ari dena, ez? Oain hori, geografia hori galtzen ari gara. Iraganeko jakitateak gorde, transmititu, eta baita Nafarroa eta Lapurdiren arteko zubiak eraikitzeko ere, kantak dion bezala, mendikate honek lotzen baititu, bera eta Urruña. Ja esan daramazkigu 6 urte berarekin lanean gauza askotan, adidez kronoeskalada edo zirkoa, eta orain hemen CPIuri esker, indugu orain beste zerbait, aspaldi egiten zena, eta zen metak eraikitzea, eta hori lehen egiten zen zerbait, orain martxin jarri dugu berriz, eta beste behin, bera eta Urruña arteko lankidetza, elkarrekin dena ari gara, eta hola egiten dugu zubiak, eta horrela muga hau modu baten bestan apurtzen dugu. Eta ez dute baztertzen datozen urteetan ekimena txikitzea, iratze metak bezala beste jakiteate batzuen eskutik. Eta Donibane Loitzuneko ikastolak antolaturiko gure egunaren kari, Odei Raplariak eskainetako kontzertuko irudi hauekin amaituko dugu saioa. Urruñarrak diska berri atera zuen duela 6 hilabete, 15 kantuz osatuta Goizegi hiltzeko izeneko albuma entzungai izan dugu asteburuan Donibanen. Ikusentzuleok Odeiekin gaurko agurra bihar arte. Pertsona xiplean naiz, generatunek badaki.